Badirudi, gaur egungo politikan, Hego Euskal Herriko lau probintzietako jendiak zerbait eskatzen badeu Espainiekiko, espainolak askotan, espainolei iruditzen zaie guria kapritxo badala, eta guande eskatzen eriala, eta kontutan hartu behar dugu, Zumalakarrek garatian, aduanak eta foruak eta zaudela, eta hor, gerra horren ondoren, oidanak kendu intzian, kendu, eta hauek borrokatu zuen hoien defentsan, baina ez da zilegi kendu intziguen, behan duxo, kendu zuen, 1836an, eta hola, iragana pixkat ikusten badeu, forua baino lehen hore, independentziak kendu ziguen. Beraz, gure historia, memoria, guk berreskuratu behar dugu, eta horretik oso importantia, atzea bidatzia aurrea juteko. Eta guk, euskaldunak, ez bali madeu gure historia berreskuratzen inorrek ez du ingo, Así que hoi behi da hola gure esku.